Alde batetik, klimaldaketaren egokitzearen arloan egiten duguna normalean da arriskuak saiatu neurtzen. Arrisku horiek inpaktuak eta ondoriak ulertzen saiatzen dira. Ez dira inpaktu fiksuak, baina nola ze arrisku jasan dezakegun. Eta horiek normalean izaten dira uholdeak, bere boladak, estres termikoa, suteak, baita ere. Eta horrekin, guk saiatu behar geana da gure egokitzapen gaitasuna handitzen. Egokitzapen gaitasuna handitzeko hori planifikatu egin behar dugu. Eta planifikatzeko neurri mordo aplikatu ditzazkegu gure lurraldeetan eta gure hirietan. Izan daitezkenak teknikoak eta azpiegiturazkoak, berdeak, urdinak, ekosistemikoak, baina baita ere grisak, izan daitezkenak gobernantza aldetik eta baita ere edukazioaren aldetik eta egin daitezken gauzak. Lehenengo ez da bakarrik arriskuak izatea, baina ze inpaktu kateak sortzen diren. Zen gauza bat arriskua eta gero kausa-efektu hori ulertzeko. Orduan, komendatu dugun bezala, giza osasuna bere boladetan arriskua asko igoko da klima gertokiaren arabera. Klima gertoki txarrenean arrisku handipena oso handia izango da. Uholdeak hiri eremuan eta lehorteak nekazaritzan ez du ematen hain arriskutsuak izango direnik etorkizunean. Horrek ez du esan nahi, orain ez dagoela arriskurik. Bakarrik agian ez direla asko handituko.